came out to Montreux, the Lake Geneva shoreline. Euskararen itsasoa ere zabala da, eta itsasaldeko euskara itsasoa bezain bizia eta gatz eta piperduna. Betidanik liluratu gaitu, agian gu ere ura garelako. Ara, itsasoaren erdian dago gure lehen elkarrizketatua. Banoa! Kontxo, Xavier, hau egualdia, Mundiala tokatu zigu. Zer bista polita ikusten den hemendik, Zoragarriak. Aizu, zer nolako harremana izan du Zumaiak itsasoarekin? Arrantzarekin eta zerikusi politia izan du Zumaiak, eta batez ere lehorreko arrantza edo haitzean egiten den arrantza horrekin. Eta berezia da egunez eta gauez ere egiten delako arrantza hori. Gabarrantza ditzen zaio. Gabarrantza? Gabarrantza, bai. Eta hori gauez eta gauza batzuk harrapatzen dira eta egunez beste batzuk. Olagarroak, badaude arrai berezi batzuk ere itsaskabra. Zumaian Gomesa deitzen diegu itsaskabrari. Gomezago izeneko pertsonaia bat ere badago, Olentzeroren parekoa. Eta batzu diote hortik datorrela, hain zuzen, Gomeza arrain horretatik. Baina gabarrantzan beste gauza asko ere harrapatzen dira, txoaskina edo andarika edo amarrak ditzen diogu, karramarroei amarrak ditzen diogu. Eta amarranka duzkatelako? Hori da, eta ibaien ere paeteko amarrak eta badaude, eta berezia da izen polita daudelako hor. Eta hemen itsasoan zer arrantza mota egiten da? Hemen ontzi txikiekin, batelekin, motor txikiekin ere ohitura handia dago itsasora joateko, eta horregia esan mundu oso bat dago, esate baterako baina erresa dalako GPS-ekin eta aurrera egitea, baina garai batean ez zegoen horrelakorik eta markak erabiltzen zituzten, itsasmarkak. Eta zer dira itsasmarkak? Itsasora abiatu eta hartzen diren erreferentziak edo kokapen puntuak, hartzen dira esate baterako mendiak, mendien ertzak edo itsasargiak edo paolaen puntak, hartzen dira ermitak, esate baterako, badago marka bat, 3 ermitak edo 3 txadonak izena duena, eta bat etorri behar dute 3 ermitak, Santelmok, Saloentek eta... Non daude ermitak? Ikus genitzake? Santelmo ermita, atzean Andre Mari, harritokitakoa, eta atzeago Saloente. Orduan, hori arrantzako toki baten sinalea da. Hartu behar diana da 2 erreferentzi, eta esate baterago, hemen gauden tokian, hartu Getariako itsasargia eta atzeko mendia, mendizorrotz, eta hori da, adierazten diguna, lerro egokien gaudela. Eta gero egin behar da, 2. erreferentziaekin hartu, nun gauden kokatzeko. Eta horrelako itsasmarka gehiago edo badaude hemen? Badaude, eta batzuk gainera oso sekretu honetak gordetzen zirenak, bada jendea itsasmarka horiek esan gabe, hilobira joan dana, sekretu horiek esan gabe. Eta norabideak nola markatzen dira hemen, Xabier? Horiek egiten dira, pentsatu behar da, arrantza egiteko eta haitza eta ondara bereizten den toki hori dela honena. Orduan, kuadratu modukoa da, Zumaia aurrean dagoena, eta marra hori da arrantzako tokia. Beraz, hortik ezkerrera bera izango litzateke eta hortik eskuinera joan ezkero Getari aldea gora izango litzateke. Ertz horretan puntu asko daude arrantzarako toki hona direnak. Beraz, Ameriketara zigoazen arrantzaleak, bera zigoazten? Hori da. Bera joan ezkero, Ameriketara joango gineteke, hemendik, zuzen. Norabideaz ari garela, egin dezagun beherantz. Egin dezagun bisitatxo bat, Ternuara. Euskaldunak baleak eta bakaliauak arrantzatzera etortzen ziren paraje urrunera. Pixka bat harakatuzkero gainera, Euskaldunon aztarna bertako toponimian kamuflaturik gelditu dela ohartuko gara. Antzinako portutxoa gaur egungo Port Oxua da. Aingura txarra, Ingornaxua bihurtu zen, eta opor portu, pocht bilakatu, baina buelta gaitezen Zumaiara. Xabier, hemen izen politaskoak ere baituzu, Bai, alaxe da, itxasotik ikusten dira guztia gainera, eta itzurun ondartzatik ezkerrera hartzen badugu, hor lehenbiziko haitzak Marienton izena du, Marienton haitza. Eta Marienton izeneko emakume bat itxo omen zen, duela urtepila bat lapa biltzen ari zela. Kontxo? Bai. Eta beste izen batzuk ere badira hor, Malparaje, Katuplaza. Malparaje? Malparaje. Noin noizik da Malparaje? Auskalo, baina horre nahazten dira euskarazko eta erde asko izen batzuk eta nahazten dira. Inpernupe, Katuplaza, hori dira hor dauden izenak, ondartzatik ezkerrera dauden izenak. Eta hortik salto egin ezkero, eta Getariako lurretan sartuta, hor dira beste toki batzuk, izen batzuk oso bereziak, Orrua, Izuztarri eta Planeixa izena dute horko txoko horiek. Planeixa? Hain zuzen dagoelako, harri zapal batzuk eta daudelako inguruan, onduan, daudelako harri zapala daudelako Planeixa deitzen diote arrantzaleek. Eta bestetik hor lehorrean
bazegoen baserri bat Aizpurua izenekoa, eta Aizpurupeko kala da horren lehorreko izena. Baina toki hori oain ezagunagoa da, surfistak hasi dielako hor olatu handiak harrapatzen. Eta horrekin batea aldaketa bat gertatu da. Hemen esate baterako Playa Gris deitzen diote. Hor parean dagoeno. Parean dagoen horri deitzen diote surfistek, eta Playa Gris hor ez dago hondartzarik eta ez da grisa, baina ura, zikina edo kareharriarekin kolore hartzen zuelako, deitzen zioten, hasi ziren deitzen Playa Gris. Eta zer egin aldaiteke euskarazko izena berreskuratzeko? Alegin egin beharko genduke. Hor interneten eta askotan azaltzen dira inguru horretako bideoak eta argazkiak, eta surfistek eta surfisten lagunek eta erabiliko balituzte garai bateko izen horiek asko egingo genuke. Eta bestetik pentsa, esate baterako hedabideetan, egunkarietan zabaltzen baldin bada hemengo izena benetakoa lagungarri izango da, edo udala jartzen baditu panelak edo erroturuak, horrek ere lagunduko du noski.